Bueno, arratzalde ondan hori, Tokikometik nator, eta ez dakidano jakingo duzuen, baina tokiko edabideen, Euskal Herri osoko tokiko edabideen bateragunea da, baina bateragunea izateak ez dago esan nahi, edabide bakoitzak bere irizpideak ez dituenik, eta hizkuntza mailan hori ere horrela gertatzen da. Edabide bakoitzak bere irizpideak ditu, eta tokikomen bat egiten dugu, baina bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, arlo guztietan eta baita hizkuntza arloan ere. Kasu honetan, gaurko berbalditxo honi, gertutasuna, kalitatea eta eraginkortasuna Euskararen etorkizuneko lan ardatza jarri diogu, uste dugulako paralelismo handia dagoela bai tokiko edabidean erronketan eta baita Euskara Batuaren erronkan ere. Horregatik jarri dugu izenburu hau, baina gaurkoan zentratuko gara gertutasunean. Tokikomen ibilbide labur bat azaltzearren, tokiko edabideak, 80. hamarkadan sortu ziren lehenengoak, Arrasate Press eta Kito eta beste batzuk, eta 80. hamarkadan Euskara Elkarten loraldi bat gertatu zen, eta Euskara Elkarten aterkinpean tokiko hainbat eta hainbat edabide sortu ziren, eta loraldi horretan topagunea Euskara Elkarten Federazioen barruan, Euskara Elkartez gain edabideok ere bertan sartu ginen. Hala ere ikusi genuen, batez ere krisiak akuilulan egin zuen, baina aurretik ere ikusia genuen edabideok topagunearen barruan genuela gure lekua, baina gure aldetik ere bidea egin behar genuela, eta horregatik 2012an Tokikom sortu zen, topagunea ere Tokikomen barruan dago, baina gure aldetik ere ibilbide hori abiatu genuen. Eta Tokikomen, Euskararen kanal digital ikusiena dela, esan genke, Euskaraz, fideltasun maila altuko audientzia ere badugula uste dut hori denok konpartitzen dugun ezaugarria dela, eta gure gakoa, gure irizmenaren gakoa, gertutasuna da, gure inguruko perspektibatik eta gure hizkuntzan, bertako hizkuntzan lantzen ditugulako gaiak. Gertutasuna zelan adierazi dezakegu gure edabidetatik, gaiengatik, ikuspuntuagatik eta baita tokiko euskaragatik ere. Baina tokiko euskara esaten dugunean zeri buruz hitz egiten ari gara, ez? Euskararen normalizazioan eragiteko sortu ginen Euskara Elkarten eskutik, eta aldi berean gertutasuna oinarri izateko zein euskara eredu behar dugu tokikook. Argi dago, maila nazionalean, eztabaida izan daitekela arlo informalean, arlo formalean, paperean, ahozkoan, baina gure kasuan beste faktore bat sartzen da hor, gertutasuna eta tokiko euskalkiak eta azpi euskalkiak. Orduan, euskalkia, Euskara Batua, hor dago, eztabaida. Gehienok, aurreratuko dizuet, tokiko Euskara Batua deitzen diogun hori erabiltzen dugula. Eta jarraian azalduko dizuet, zeri deitzen diogun tokiko Euskara Batua. Edabideok jarduten dugun eremuko egoera soziolinguistikoak ere asko eragiten du hizkuntzaren irizpideak markatzerakoan. Eta eremu batzuetan euskalkiak indar edo presentzia handiagoa dauka, beste eremu batzuetan baino. Eta hau dan hau, esan beharra daukat, hitzaldi hau prestatzeko ere deskubritu edo aztertu dugun kontu bat izan dela. Tokikomen 60 tokiko edabide ditugu, irratiak, telebistak, idatziz papelezkoak, gaur egun papera esaten dugunean, papera zabaltzeko sare sozialei buruz berbetan ari gara, Twitter, Facebook, Instagram, eta badaude aplikazio multimedia bat ere badugu, euskarri oso anitzak. Hemen adibide batzuk ekarri ditut, ze irizpide jarraitzen ditugun edabide hauetan. Lehenengoa, Anboto da, Goiena, Uztarria, Aikorralea, Euskal Herria Irratia eta JAP. Eta hauetan guztietan hartu dituzten irizpiden berri emango dizuet, eta gero aurrerago, nahi baduzu eztabaida edo zalantzak ipini ditzakegu mahai gainean. Anboto, gehien ezagutzen dudana, 13 edo 14 urte, daramatza darako bertan lanean, eta Anboto, Durangaldeko astekari eta webgunea da, orain 16 urte sortua, sasoi hartan, gure zuzentzailea, Xabier Amuriza zen, eta lehenengo pausuak ematen ere bera ibili zen, eta horre ere, orain dela 16 urte, agian orain baino gehiago zalantza zen, Bizkaiera Batua edo Euskara Batua erabiliko dugu. Durangaldean,
gertutasun hori adierazteko. Eta sasoi hartan, erabaki zutena izan zen, zati bat Euskara Batuan egitea, eta beste zati bat Bizkaiera Batuan egitea. 5 urte geroago, Batuaren aldeko hautua egin genuen, sasoi hartan Xabier Ramuriza jubilatu zen, Hanboton jubilatu den lehenengo pertsona, eta azkenengoa espero dugu ez izatea, eta momentu horretan zuzendari moduan izartu nintzen, Igor Elortza ere zuzentzaile moduan, eta ikusi genuen momentu horretan webguneak geroz eta indar gehiago hartzen zuela, webguneak eskualdeko eremu hori gainditu egiten zuela, eta webgunean batua erabiltzea garrantzitsua zela. Eta horrazten ginen, papelerako Bizkaia Batuan idatzitakoa, batura pasatzen webunerako, eta konturatu ginen, erabaki bat hartu behar zela, bata edo bestea. Eta Batuaren aldeko hautua egin gendun, baina Igor Elortzak, bere etorri horrekin, Batua bertakotua deitu zion. Bereziki Euskara Batua erabiltzen dugu, baina Durangaldeko lexiko eta formak lehen etxiz, baina lehen azaldu dozu moduan, Batuaren barruan kokatuak daudenak, ez? Guk hitz ez dugu erabiliko, berba erabiliko dugu, eta beste hainbat adibidez, ezta? Eta uste dut gainera horrekin, asmatu dela, agian orain dela 16 urte, zalantza zen, euskaldun zahar, euskaldun berri, alfabetatu, ez alfabetatu, publiko guztiaren gana heltzea zen helburua, baina urte batzuk beranduago, agian helburu horiek ere aldatu egin ziren, eta erabakiak ere hartu ziren. Uztarria aurrengoa, Azpeitiarrak, aldizkaria eta webgunea dute, eta 20 urte beteko dituzte datorren urtean. Hasieran, Azpeitiko euskara erabiltzen hasi ziren Uztarrian. Ondoren, dena Euskara Batuan egitea erabaki zuten honek ere tokiko Euskara Batuan, eta konturatu ziren, tokiko euskara erabiltzea ez dela bat ere erraza. Ez dagoelako araututa, kazetariak ez daudela formatuta, horrela lan egiteko, eta erabaki hartu eta aldatu egin zuten. Goienaren kasuan, Deba Goienakoak, Aztekaribi, telebista eta irratia dituzte, eta kasu honetan beste jauzi bat emango dugu. Orain arte idatzizkoei buruz aritu naiz, tokiko Euskara Batua erabiltzen dute, bai puntuan, bai Goienan, idatzizkoan, horretan ez dago zalantzarik, baina zer gertatzen da telebista eta irratian kasuan, orain arte aipatu dugun hori, ez da, erregistro informalago horretan, eta are gehiago, elkarrizketatua Deba Goienakoa bada, edo Bergararra bada, eta elkarrizketatzailea ere bai, ez da erraza, batua mantentzea zure euskalkian, hitz egiten duen pertsona zure aurrean badago, eta zure terrenora, ekartzea nahi badozu, ez da? Orduan hor, Goienakoak malguagoak dira. Egia da, albistegiak eta bar, Batuan egiten dituztela, tokiko Batuan, baina elkarrizketak eta irratiko saio batzuk malgutasun handiagoa dute. Aikor, Bizkaiko beste aldizkari bat, Txorierrikoa, aldizkaria eta webgunea, esango nuke hauek direla bakarrak, Bizkaiera Batua eta Euskara Batua biak uztartzen dituztenak. Eta ez dute alta-alfink hori, baina saiatzen dira oreka hori mantentzen. Alea kasu honetan, beste lurralde batera joatearren, Araban, Aztekaria eta webgunea dute, hauek ere Euskara Batua erabiltzen dute, euskalkiarekin Araban ez dituzte hainbeste burua uste izan, baina beste burua uste batzuk badituzte. Eta kontatzen zidaten aleakoek, zuzentasunarekin ere sarritan eztabaidak izaten dituztela, adibidez, Durana, euskaraz dura da, baina euren irakurleek Durana ulertzen dute. Orduan, zuzentasunera joanez dura jarri behar dute, edo Durana, horri izaten dituztela eurek eztabaidak. Nafarroan, adibidez, Euskal Herria irratia, Euskara Batua erabiltzen dute, eta hemen ere, egoera soziolinguistikoak ere, erabakiak hartzeko orduan garrantzia handia dauka. Elkarrizketatuek, bakoitzak bere erara egiten du, Euskara Batua erabiltzen dute bertako esatariek, eta garrantzitsua da, datu hau, entzulen 60% euskaldun berriak. Eta azkenengo adibidea, Txap aldizkari multimedia, kasu honetan, orain arte aipatu ditugun idatzizko, ikusentzunezko, irrati, horren guztien hibrido badela esan dezakegu, 3 edizio, Bizkaia, Gipuzkoa eta Laster Nafarroan ere 0 ale bat, eta idatziz,
euskara batua erabiltzen dugu, baina ikusentzunezko elkarrizketak egiterakoan audioetan malguagoa gara, eta kasu horretan elkarrizketatuak erabakitzen du elkarrizketatzailea eta elkarrizketatua nortzuk diren horren arabera erabaki bat hartzen edo beste bat. Tokikoak izan arren, sarritan gure audientziak ez daude bakarrik gure eskualdeetan. Gure eskualdetatik kanpo ere badaude. Zergatik, webguneek eta sare sozialek hori guztia bideratzen dutelako. Eta gure kanal digitalean, Tokikomeko kanal digitalean, 15 web orrialde daude, eta ara non gure audientziarik handiena 15 webgune hauetan, erabiltzaileen 15% Bilbotik sartzen da. Batzuk izango dira gure eskualdeetakoak, Bilbon lan egiten dutenak, eta handi sartzen direnak, baina denak ez dut uste. Beraz, eremuetatik harago ere, uste dut joaten garela. Donostia da, bigarrena erabiltzaileen 13%, eta Madril 10%, hauek suposatzen dut baietz. Gure eskualdeetatik ara joandakoak izango direla. Eta labur-labur esatearen ondorio batzuk, Tokiko euskara batua, nagusi dela idatzizkoetan batez ere, sare sozialetan ere bai, euskara batua sendotzen joan denean edabideok ere bide horretatik jarraitu dugula, estandarra idatzizkoan ezinbestekoa dela hor, ez dago zalantzarik, kolaboratzaile batzuk ere euskalkian bidaltzen dituzte euren kolaborazioak, euren iritzi gutunak, eta horretan euskalkia errespetatu egiten da, beti, eta telebisten eta irratien kasuan, ahoskotasun horretan, askatasun handiagoa dago. Dena dela, euskalkiaren aipatzen dugunean, hanbotoko esperientziatik hitz egin da. Egia da askotan, jendeak bizkaieraz bialtzen dituela kolaborazio testuak, eta komeriak izaten dituztela zuzentzaileek, testu horiek zuzentzeko, estilo aldetik ez ditugulako testu horiek ikutu nahi. Baina askotan, aditz batzuk batuan doaz, beste batzuk bizkaieraz, berba batzuk batuan, beste batzuk bizkaieraz, estilo aldetik ez da erreza. Baina, saiatzen gara. Eta hauxe izan da dena. Eskerrik asko.